Gaurko honetan Antzulara etorri gara, Antzulako Zurrategi plazara. Inguruko eraikinak eta ikusiak konturatuko zai plaza bera, ez dela plaza zaharra, ez dela plaza historikoa, baina bertan Antzulako historiakin lotutako elementu bat baino gehiago aurkituko ditugu, hasteko eta behin izena bera, Zurrategi. Inigo Ramirez de Ocariz, kaixo eta eskerrik asko gaur geurekin hementxe egotiarren. Ez horretxik, arratsaldeon. Esan dugu plazia bera, ez da la plaza zaharra, ez da la plaza historiko bat. Noiztik dau Antzulan, Zurrategi plaza itxura honekin, noizkoa da plaza hau? Bai, gutxura bera, hau 1980 hamarkadan hasi zen, eta 1985an inauguratu zen, nolabait hemen dagoen kioskoa inauguratuz, bai? Baina, zuk aipatu duzun bezala, aurretikan hemen beste eremu bat zegoen, batez ere larrua lantzeko lantoki batekin, eta horrek guretzako zeresan handia eman du, eta egia esan da, garai hartan Antzulan egiten zen lanbide importantenetako bat, tikin zer ikusi dauka hemen gauden plaza honek. Izenak berak be, barrema zuzena dako, larruakin Zurrategi egongo da baino gehiago esango dauena. Eta horrek, zer esan gura dau? Zer da Zurrategi? Ze esan nahi dako? Hainbat herritxan hemen, baiaran ere zurraderokua eta antzerako hitzak bada ez, eta zurraderokua edo Zurrategi lotuta daude garai hartan larrua lantzeko egiten zen nolabaiteko lantokiekin, bai? Eta hemen kokatuta gaude, garai batian egon zen Inarrekua edo Bareinoko larru lantokiarekin, ez? Ez da, etzan bakarra izan, kasu honetan, Antzulan zegoen Zurrategia, zeudelako beste 3 bat, aktibidade horrekin zer ikusi zeukatenak, ez? Eta nondik Antzulan eta larruaontzian arteko harreman hori? Zergatik Antzulan industria hori, ze aipatu duzu ez da, heldu zen momentu bat, joindala mende bat inguru, 4 lantegi eusenak hemen Antzulan. Hori da, bai, hemen dauzkagun datuen arabera, lantoki zarrena, izango litzateke orain kokatuta gauden toki honetan eraiki izana, izen desberdinekin ezautu da, Inarrekua, Laborda, baina azkenengotan Bareino bezala, eta zarrenetako esan nahi du, 18. mendearen bukaeran, 19. mendearen hasieran eraikitzakoa izan zalako, ez? Gainera oso kuriosua da, sustatzaileak edo nolabait lantoki hau sortutakoak, ez ziren bertakoak, baizik eta iparraldetik etorritzakoak, eta, erai esker hemen sortu zen aktibidade hau, gero beste batzuk imitatu zutenak, eta badaude alde batetikan behetik gora kalian jarretxu ezkero, bai olaran, bai telleria, bai kasu honetan arbulu, horretanak ere lantokiak izan ziren, baina gerora sortutakoak. Pixu daukan industria bat edo jardun bat zan, larruaontzian hemen Antzulan? Hori da, bai, lehen aipatu dugu, iaia herri pornografikoenak bizian Gipuzkoan zeudenak, ez? Bat zan Antzula eta bestea Aizkoitzi, kasu honetan Antzulak narruan lan haitzen zuelako eta Aizkoitzi pelotan. Hemengo narrua, baukan berezitasunik, zer berezirak erabiltzen zen, ze zaguarri zuzkan hemengo narruak? Esaten dutenez, garai hartako larrua ontzeko erabiltzen zen nolabaiteko lehen gai importanteena, narruaz gain, izan ura, ez? Eta dirudienez, Antzulako urak omen zeukan nolabeteko bereizgarri berezi batzuk larrua ontzeko, bai? Eta, hori izan liteke arrazoitako bat, ez dago idatzitza, baizik eta gehiago iritsi da ahoz-ahoko tradiziotikan, dokumentotatik baino, baina garbi dagoena da, garai hartan kontutan izan da, batez ere, nekazaritza sektorea zala nagusiena, eta nekazaritzarako erabiltzen zen nolabaiteko hornikuntzarako larrua beharrezkoa zela,
egia esan da, Antzolak lortu zuen nolabaiteko merkatu zabal bat izatea. Eta ez bakarrik nolabait Euskal Herrialdeetan, baizik eta baita ere estatu mailan. Baina baita ere gerra aurretik eta gerra ostian militarrak izan ziren baita ere beste bezero importantienak. Eta hori gertatu zen hainbat hamarkadetan, plastikoa nolabait sortu arte. Ja plastikoa sortzen hasi zanean, narrua izan poliki gainbeheran. Hori izan zen nolabaiteko arrazoitako bat, ez bakarra, baina narrua poliki baztertzeko. Eta horrek ekarri ben baita, Antzolan narrua ontzian industria hori desagertzen joatia? Bai, hori da arrazoitako bat, eta gero Antzolan bertan, pixkat sartzen baldin baga Gipuzkoako industrializazio prozesuan, beste sektore batzuk ikutzen hasi zen, ez? Batez ere, zer ikusi zeukanak metalurgiarekin edo oihalgintzarekin, pixkat sektorea diversifikatu egin zen, eta narrua nolabait basan aktibidade bat, baina ez garai batian iaia aktibidade bakarra, Eta esan dugun, 70etik 80 bitxartean, krisialdia hain nabarmena da, poliki hemen lantokiak itxi egingo diela. Esan dugu hemen Zurrategi plazan gauzela, baina izena bera ez da narrua ontziari gintzakon referentzia bakarra. Hortxe, ikusten dugulako beste eskultura bat, bertara gerturatuko gara, Inigo, guazen. Hemen Inigo eskulturia esan duguna narrua, ontzen dabilen langile bat, plazia 85 inaugureu zen, eta eskulturia hemen dau 88tik, ez da? Zeinekin jakoa da, eskultura? Hau Hernaniko enpresa batek egindakoa da, hango galdara gintza lantoki batek, eta, brontzezkoa da, eta gutxi gora bera 150 bat kilo pixatzen dau, eta 88 txikan ona, hemen txendago. Hemen azaltzen den irudia, ikusten den bezala, faltajako kutxilatxua, baina ontsen ari dira jarri naixan, kutxilatxo horren bitxartez, ikusten da nola larrua, aragia kentzen, ilea kentzen ari dela. Lehuntzen hori da. Eta beste nolabaiteko prenda edo jantzi berezina izango litzateke dauzken oinetakoak, ez? Oinetako honek, batez ere zetasunaren kontra eta erabiltzen zituzten, Karo, honek denporarien urakin ibiliko zen lanian, ez da? Guztiz, urakin eta gero lantoki guztia normalian irekitza, larrua zikatzeko ezinbestekoa zalako aidea, ez? Zabalik egotea, eta ez ziren erabiltzen gerora baina larrua eta zikatzeko nolabaiteko euskarri edo makina mekanikoak edo, baizik eta dana izaten zen naturala. Eta horregatik esaten da, jende honek, langile hauek zeukaten gaitzik handiena zirela birikitakoak, ez? Eta hortikan asko sufritzen zutela. Antzola Euskal Herrixa da, eta hemen bero, udapartean akaso baina... Hori da, neguan eta batana zabalik izatea, horrek zekerren ondoritzako bat izaten zen, birikitxako gaitzak eta erreze hartzia, katarroak, bronkitilak eta gripeak eta olako gozak. Ikusten dugu zela dauen jantzika langile hau, eta esan behar da oso fidela dela, ez da? Garai hartako argazkiakin ikusita, erreplika bat, esan geke. Bai, erabili ditugu alde batetik antxinako argazkiak eta antxinean lan egindako testigantzak, eta argazki eta testigantzen bitxartez egin zen hemen ikusten den irudi hau. Inigo, eskerrik asko, gaur geu hemen, Zurrategi plazan hartziarren eta Antzolako historixan asatitxo txiki edo handi hau irakustiarren eta kontatziarren. Inigo, eskerrik asko eta beste bat arte. Nahi duzuen arte, eskerrik asko zuei.